Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Minecrafteko korrika virtualera. Aeka eta gamerauntziak bat egin dugu gaurkoan, hurrengo astean hasiko den korrikaren beroketa virtuala egiteko. Jakingo duzuenez, korrika euskararen alde 2 urtero egiten den lasterketa dugu, lekukoak kilometroz kilometro pasatzen dena Euskal Herri osoa zeharkatuz. Eta gaurkoan online egingo dugu korrika, zehazki Minecraft bideojokoan sortutako Euskal Herriko mapan, eta ondoren mini-jokoetan jokatuko dugu. Minecraften trebezia desberdinak lortuko ditugu mini-joko horietan, baina esan bezala lehendabizi Euskal Herriko mapan zehar ibiliko gara. Hasi baino lehen gaurko gonbidatu berezia aurkeztu behar dugu. Iban Lantxo daukagu gaur gurekin, AEKako komunikazio arduraduna dena. Arratsaldeon Iban, zer moduz? Opa, kaixo Maitan, arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Bueno, ni oso pozik nago ekitaldi honekin, laster izango gara zurekin, galdera asko egingo dizkizugu korrikaren inguruan, eta bueno, pozik, ezta? Bai, egia esan bai, azken batean hori dakar korrikak, ez da, ilusioa, postasuna, euskaren aldeko aldarria, eta bueno, eta urten, pues hementxe gaude zuekin ere bai, mundu virtualean ere korrikaren alde eta euskaren alde egiteko. Zuzeneko honetan, Iban eta ni izango gara, baina ez dituzue entzungo, baina hor ari dira lanean ere, Bingen Galartza, Aritz Odriozola eta Damian Badina Beitia, Gamerontziko kideak, agurtu behar ditugu, kaixo mutilak. Gamerontziko lagun hauek, Minecraft zerbitzarian martxan jarri dute, beraiek arduratu dira hau prestatzeaz, eta oraintxe bertan buru belarri ari dira jokalarien prestaketa egiten. Eskerrik asko mutilak, eskerrik asko. Eta ohikoa den bezala, Gari Larrañaga ere agurtu behar dugu, bera zuzeneko honen errealizazioa egiten ari da. Gamerauntziaren partetik ere landerun zueta daukagu sare sozialak kudeatzen. Ni Maitan jungitu nauzue, eta gaurko zuzenekoaren gidaria izango naiz. Twitchen bidez jarraitzen ari zareten hoi, txatean komentatzera animatzen zaituztegu. Twitchen entzuten ari gaituzue, baina jakin dezazuela Discorden ere gaudela, parte hartzaileek gu ere entzuteko eta erraztasun handiagoarekin entzuteko Twitchen konektatuta egon behar ez direla Twitchen konektatu ez direlako. Edo nahiago dutelako nela. Oso pozik gaude, 130 pertsona baino gehiagok izena eman dutelako gure ekitaldian, eta, bueno, prest daudenak guztiak korrika virtuala egiteko. Ikusiko dugu ia guztiak aurkezten diren, bada espada, zerbitzariak prestatu ditugu, eta espero dugu arazo teknikoak ez egotea. Baina hori baino lehen, korrikari buruzko galdera batzuk erantzungo dizkigu Ibanek, korrika hobeto ezagutzeko, eta guazen korrikako aurtengo promozio bideoa ikustera. Azken sakea garaipenaren bila. Hitzetik ekintzetara salto egiteko. Gantxoz, biparetaz, zein botez. Hitz egin eta ekinez. Baliabide guztiekin eta guztiok hitza emanez. Ikasle, euskaldun zein erdaldun, eragile edo agintari, ekin. Orain da, 22. tantoa egiteko unea. Euskaraz eginez, hitzek hizkuntza eta ekinak herria. Ekin, eragin eta eginarazi. Ekin korrikari. Beno, Iban, konta iguzu, 22. korrika laster hasiko da, martxoaren 31 hasiko da Amurrion, eta Euskal Herri osoa zeharkatu ondoren Donostira iritsiko da. Apirilaren 10. Zer moduz doaz prestaketak? Bueno, pues ja egia esan, dagoenako dena prest daukagu, ja bihar bertan az gaitezke Euskal Herriak ala nahiko balu, baina, bueno, apurtxo bat gauzak eta finduko ditugu gehiago, eta bai, pues egia esan oso ondo, laguntza asko izan dugu, ez da, bai, herri guztietako AEKako lagunek parte hartu dute, herri askotako korrika batzordeek, eta bueno, egia esan, inoiz baino eragile gehiagok ere adierazi diote babesa korrikari. Orduan, pues horrela gaude dugu, ilusioz beteta, postasunez beteta, eta ja korrikasteko prest. Aurtengo edizioa pasaden urtean burutu behar zen. Nola kudeatu duzue korrikaren atzerapen hau?
Bueno, pues egia esan aurreko korrika, aurreko urtean korrika egoteak, pues bueno, aekarentzat segulako kolpea izan zen, baina bueno, norentzat ez, ezta? Azken batean, bai, mundu guztiak jaso du olako kolpea, pandemia eta egoera, pues bueno, ez da inorentzat ona, eta euskararentzat are gutxiago, ezta? Euskararentzat oso gorri izan da, eta bueno, pues guk ere sufritu egin dugu hori, baina bueno, azken batean egin behar izan genuen, martxan jarri genuen bultza euskaltegiak ekimena, bai? Eta horrekin apurtxo bat komentatu genuen, gogorasi genuen, datorren urtean korrika bueltuko zela indar gehiagoz eta ilusio gehiagoz. Eta itzuli da, ezta? Eta itzuli da, bai, eta horretan gaude. Itxialdian pertsonen arteko harremanak murriztu ziren, nola eragin du guzti honek euskararen ikasketa eta erabilerari? Lehen esan duguna ez da, euskara, etxean sartu behar izanak suposatu zuen euskara plaza asko galtzea, bai? Euskara batez ere, hor badago kalean, bizirik, eta tamalez, etxean ditugun aisialdia, eta jasotzen ditugun eta pelikulak, eta adibidez bideojokoak, eta horrelakoak, euskaraz ez, gehienak ez daude euskeraz, eta horrendik egin behar dugu lan asko horretan, orduan ja, etxean sartu izan, eta etxeko aisialdiarekin ibili behar izanak, suposatu zuen, plaza asko galtzea. Eta hor gabiltza orain eskalgintzan, plaza horiek, pizkanaka berriro berreskuratzen, horien barne, esaterako bideojokoena. Bai, galdetuko nizun, pandemiaren testu inguruan zer nolako garrantzia izan duen euskararen erabilerak inguru giro digitalean, baina jadanik aipatu ditugu gako batzuk. Bai, dena dago lotuta, ezta? Azken batean esartu behar izan genuen etxean, eta modu bilatu, ezta? Bilatu arnazguneak, ezta? Plaza asko galdu zirelako, ezta? Eta askok igual topatu zuten arnazgune horiek mundu digitalean. Esaterako, adibidez, berbalagun ekimenetan, ez? Eta horretarako oso importanteak ziren, bideokonferentziak, edo, mundu virtualetan, bideojokoetan, eta bar. Gaurkoan Minecraften ibiliko gara korrikan. Minecraft euskaraz jokatu daiteken jokoa da, eta espero dugu gaur gure zerbitzarien konektatzen diren guztiak konfigurazioan, ez da esarpenetan euskara hautatu izatea. Gamerauntzi elkartea 2014tik dabil lanean, euskara bideojokoen arloan sustatzen, eta zuk aekaren ikuspuntutik, ez da, ze garrantzi ematen diozue bideojokoak euskaraz egoteari? Ezinbestekoa da, bideojokoak ezinbestekoa gainerako kontuak bezala, bai kirola, bai aisialdiko beste forma batzuk, pelikulak, orain, esan dute pantaiak euskeraz ekimenari esker, hasiko direla Netflixen eta horrelakoetan eta pelikulak euskeraz jartzen, eta euskera biziri badago egon barko du munduko, gure bizitzako esparru guztietan. Eta bideojokoak, goiztako parte badira, argi eta garbi, eta pertsona askoren bizitzaren parte importanteak badira, euskera egon barko du horretan ere bai. Eta horretan, jabetu gara, eta nahi dugu hau ere sustatu. Prest gaude korrikarekin, korrika virtualarekin hasteko, baina azkeneko galdera. Zer espero duzue 2022ko korrika honetan? Guk espero dugu inoizko korrikarik erraldoiena egitea, zuei eskaintzea, bai? Inoiz baino gehiago espero dugu, nik uste dut ere merezi dugula, euskalgintzak eta gaizki pasatu dugunok eta merezi dugulako ekintza erraldoi bat, eta inoiz baino arrazoi gehiago daukagu honetan sartzeko, eta hori da gure helburu, ezta? Ja furgoneta danak daude prest, sarean berbada ikusiko zenuketen, Eta, hori da gure helburua, zuei eskaintzea, inoiz egin den, korrikarik erraldoiena, zaila da, ze oso erraldoak izan den arte, baina oraingoan ere ea lortzen dugun. Festa handia, orduan. Horixe, bai. 2022ko korrika fisiokoari buruz, gehiago jakin dugu, eta orain, guazen korrika virtualarekin hastera.
Korrika virtuala hasteko prest gaude, zerbitzariko irudia Gari gure realizadoreak pantailan duena da, hori da guk ikusiko duguna Ibanetanik, eta Twitchen bidez ere Gariren pantaila ikusiko dugu. Arazo teknikoak saihesteko hainbat zerbitzari sortu ditugu, eta parte hartzeko Minecraft bideojokoan baldin bazaudete, honako ordenean frogatzea gomendatzen dizuegu. Hasteko korrika.gamerauntzia.eus eta beteta baldin badago korrika2.gamerauntzia.es edo korrika3, korrika4.gamerauntzia.eus. Espero dugu arazorik ez egotea. Guk lehenengo zerbitzarian egingo dugu korrika, jarraipena lehenengo zerbitzarian egingo dugu, eta horretan antolatuko dugu korrika eta lekukoak eramango dituzten jokalariak. Esan didate, azken momentuko aldaketak egon direla, lekukoak eramango dituzten jokalarietan, txuleta peste pantailan daukat, eta beno, lehenengo zerbitzaria bete arte, jokalariak sartzen hasiko dira, eta ondoren beste zerbitzarietan sartzeko aukera duzu. Esan bezala, 2, 3 eta 4 zerbitzarietan, bai txatean, jarri dugu zerbitzarien zenbakiak edo helbideak. Zerbitzari hauetan, 2, 3 eta 4 zerbitzarietan ez dugu jarraipena egingo, baina guztiak gonbidatuta zaudete mapa esploratzera. Eta oso garrantzitsua da, mesedez, oso garrantzitsua da jokoan sartuta zaudetenok jokalaria, lekukoa duen jokalaria errespetatzea. Jokalari hau izango da lehena, eta bere atzetik joan beharko gara, benetako korrikan egiten den bezala, ezta? Arazo bat izan hori da hori, Iban? Bai, gu askotan hor sartutago denean eta ibili bari izaten dugu jendeari esaten, lekukoa dela kilometro bakoitzeko protagonista, lekuko eramalea, eta mesedez errespetatzeko, eta beti bari izaten dugu esaten jendeari mesedez pankartan atzean kokatzeko, eta bai, baina bueno, egia esan, jendeak beti errespetatu egiten du. Agurtu nahi ditut txatean eta zuzenekoa jarraitzen ari diren ikusentzule guztiak, eskerrik asko gaur Twitcheko gure kanalean egoteagatik, eta animatzen bazarete, bai Gamerauntzek eta beste Twitchlariek, bestelako eduki asko ere egiten ditugu Twitchen. Gaineratu behar dugu, gaur Minecraften korrikan parte hartuko dutenek, bakarrik Java edizioan ibiliko direnak, aurtengo korrikako abestia entzungo dutela, korrika egin bitartean, eta beste urte batzuetako abestiak ere, bai. Horretarako gomendatzen dugu esarpenetan ahotsa 100% jeistea. Eta gainera Javan ibiliko direnek lekukoa izango dute, lekukoa ikusiko dute, diseinatu duguna, jokalariek beraien artean ere pasatzeko. Korrika Amurrion hasiko da, benetako korrika bezala, eta 7 hiriburuak diseinatu ditugu, eta 7 hiriburuen norabidea berdina izango da. Eta, prest gaude hasteko, gure zerbitzariko antolatzaileak prest daude, eta lehenengo lekukoa eramango duen jokalaria Torres L izango da, espero dut ja prest egotea, eta nahi duzuenean, hasi zaitezkete, Amurrion lehenengo kilometroan, aurrera, gaur pantalla txikian ari naiz jarraitzen. Eta esan bezala, Amurriotik irtengo gara. Eta, gure realizadorari favoretxo bat eskatu nahi diot. Gari, mesedez, jarri dezakezu guretzat gure realizazio sisteman irudia. Ikusi dugu, korrika Amurriotik irten dela, udaletxean hasi da, eta Murgiara iritsi da, Murgian futbol zelai bat dago, goxo denda bat, eta jatetxe bat, guztiak bai Murgia, bai Amurrio, ala nola, bai oraintxe ikusten dugu, eskerrik asko Gari gure realizadorea. Korrika jadanik pasada Zuiatik eta orain Gasteiz ingurura iristen ari da. Gasteizen ikusten dugu zeruan kartela, Kokoriko 2 erabiltzaileak egin duena. Eta Gasteizen sartuta San Vicente Martir elizatik pasako da. Gero Mendizorrotzara iritsiko da. Ikusten dugu jadanik Mendizorrotza eta udaletxe berria eta inguruko etxeak. Nik ilusio bereziarekin bizi dut Gasteizko korrika, gasteiztarra naizelako,
Eta jadanik hasi naiz ikusten kartelak dendetan, kilometroak erosi dituztenak, eta posten dau Gasteiz ere euskara korrikaren bitartez bizi nahi izatea. Beno, Gasteizen jarraitzen du korrikak, eta hor inguruan uste dut utzi dugula Olarizuko gurutzea. Olarizuko mendian dagoen gurutzea, eta orain Buesa Arenara iristen ari gara. Por cierto, Buesa Arena nik eraiki nuen. Bai, Bai, laguntza jaso nuen, eta oso gustora gainera. Horixe ezta, hor dagoena, bai. Bai, eta Buesa Arena aurrean ere Salburuako parkea daukagu. Biak bata bestearen ondoan daudelako, hori ikusten dugu. Aipatu behar dut Kokoriko bi eta Orobitz bideo jokalariek armaiak, Buesa Arenako armaiak egin zituztela. Bigarren kilometroara iritsi gara, eta espero dut lekukoa aldatu izana. Kuka Johnson erabiltzaileak hartu behar zuen lekukoa, bigarren kilometro honetan. Eta, Zugarra Murdira iritsi gara, herrira, eta gero Koba zeharkatuko dugu laster. Eta, begira. Bai, hori da. Oso ondo dago Koba eginda, oso ondo. Bai. Eta orain, detailetxo bat dago Kobatik ateratzen garenean, Nikolardi erabiltzaileak Zugarra Murdiko Kobaren kanpoaldean olentxero bat eraiki zuen pixel arta erabiliz, hori ikusten dugu. Olentxero Zugarra Murdin. Eta pixkanaka bideak jarraituko dugu basoan zehar Iruñera iritsi arte. Esan behar dut hau beretako korrika bezala oso askar doala, Bai, askar. Kalkulatu dugu 21 minutu izango dela bidea, baina agian askarrago joango gara. Orain Iruñan sartu ondoren, hainbat etxe ikusiko ditugu, udaletxera iritsiko gara, eta ere Ziudadelara. Eta Ziudadelarako kanpoaldean hor egingo dugu lekuko aldaketa. Eta hor hasiko da 3. kilometroa, Fase Scorpion 07 erabiltzaileak hartuko du lekukoa. Eta txatean, esaten digute gientua galdu egin dela, oso askar doaz dela. Gogoratu, lekukoa duena errespetatu behar dugula. Josubikek aipatzen digu zein da IP helbidea, korrika.gamebraunchia.eus. Hor ari gara, hor ari dira jokalariak ikusten dugunez. Eta esan bezala, korrikako abestiak ere entzuten ari dira girotzeko. 3. kilometroa Iruñan amaituko da, orain ari dira jokalariak Iruñara iristen, hasteko etxeak, auzoak ikusiko ditugu. Onartu behar dugu, Iruña jadanik eraikita zegoela, auzolana hasi genuenean, eta beste hiri batzuk izan dira aldaketa handiak izan dituztenak. Iruñan ez da hainbeste lan egin aurten, baina beti dago hobetzeko aukera. Jokalariak udaletxera iristen ari dira, eta udaletxea nik uste dut oso antzekoa eta erraz identifikatzeko modukoa dela, ezta? Oso ondo hori kurriñaz beteta, oso ondo. Bai, txupinazoa falta zaigu, ezta? Hori da. Oso ondo, oso polita, bai, oso identifikagarria, bai, argitara. Guztiak sartu dira, zeran, udaletxean, ez ziren sartu behar udaletxean. Udaletxean sartu dira. Bai, udaletxean sartu direla ikusten dugu, baina... Txupinazoa botatza edo ze. Udaletxeko orain iritsi dira Ziudadelara, ondo, eta gogoratu orain 3. kilometroan aldaketa egon behar dela lekukoan, eta Fase Scorpion 07 hartuko duela lekukoa. Imaginatzen dut aldaketa egin dela, eta basora iritsi dira, Iruña atzean utzita, eta Donibane Garazira bidean dira. Donibane Garazi oso polita da, zubiarekin eta ibaiarekin erdian, eta orain txikusiko ditugu. Jokalari asko ikusten ditugu, basoan zehar, holako panoramika, ez da, zerutik, gure errealizadoreari esker. Eskerrik asko. Eta, hori da, gure helikoptero propioa daukagu, ez da. Eta, onartu behar dugu, Euskal Herrian basoak pila bat ditugu eta mendiak ere, eta horiek ere hemen zeharkatu behar ditugu. Zer moduz moldatzen da korrika, olako errepide mendian zehar dauden errepidetan, portuetan?
Bai, bueno, beti bilatzen dugu, zirrikituren bat edo sartzeko, ezta? Bueno, esan behar dut, beti, furgoneta behar bada ezin dela sartu hainbat lekutikan, ezta? Orduan jarraitzen du esaterako, pues, herrietako galdez arrazo txikia bada, ezin badega sartu, lekukoa jarraitzen du apurtxo dela karrek eta gero beru elkartzen gara. Beno, gure korrika virtuala jadanik Donibane Garazira iritsi da, zubia zeharkatu dute, eta orain herria amaitu ostean berriro ere lekukoa aldatuko da. Eta kasu honetan Lomizia izango dugu, eta kasualitatea Lomizia urrengo kilometroko eraikin asko egin ditu berak. Orain aipatuko ditut zeintzu. Beraz, eskerrik asko Lomizia egindako lanagatik. Eta... Eskerrik asko. Bai. Eta hortxe ari dira iristen, bai, eta lekuko aldaketa eginda. Eta guazen Maulera, Pirineoak zeharkatuko ditugu. Eta orain uste dut elurra ikusiko dugula. Korrika erregan askotan ikusten ditugu horrelakoak ere, bai. Elurra eta euria eta egoera klimatiko ezberdin guztiak. Eta eskerrak Udaberri aldera antolatzen dela korrika, bestela. Bai, horreko korrika izan zen bereziki elurtua, bai. Gogoratzen dut hor Pirineoetan bat egun izan zirela oso gogorrak, bai. Orain bai ari dira Pirineoak zeharkatzen, hor ikusten dugu arrizko bidea, ikurriñak markatzen du bidea, gainera ere bertan argiak jarri ditugu, orain gaua delako korrikan, gogoratu behar dugulako, errealitatean ere korrika gau ez egiten dela. Hori da. Hori egoten gara, hogeita lau orduz, 11 egunez, Euskal Herri osoa zeharkatzen, gau eta egun gelditu gabe. Hori askotan azaltzen duzu eta batez ere hori azaltzen duzuena nazio artean eta jendeak ez dut, baina nola egiten duzu eta bai, egiten dugu eta daramatzagu 22 edizio horrelakorik egiten, bai. Beno, Maulera iristen ari direla esango nuke, hau kilometro luzea da, mendian zehar. Eta, bai, Mauleko sarrera hortxe bertan dago, eta ikusiko dugu lehenengo gauza, plaza eta pilotalekua da. Pilotalekua Lomiziak egin duela, lehen komentatu dudan bezala. Eta Maulen ni ere ibili naiz pila bat eraikitzen, kioskoa, eliza, obeliskoa, ere daukagu bertan eraikita, lehenengo mundu gudan hildakoen omenean eraikitako monumentua dena, te prodigi EHek egindakoa. Etxetxo bat ere daukagu, herriko etxea ere daukagu, eta kanpoan San Joan bataiatzailearen eliza. Futbol zelaia daukagu eta gaztelua. Gaztelutik atera bezain laster, berriro lekukoa aldatuko dugu eta Arruarte Gamerrek hartuko du lekukoa 5. kilometro honetarako. Eta, onartu behar dugu, Arruarte Gamerrek gogo asko zituela parte hartzeko, dengabe jaso ditugulako mezuak galdetuz eta ilusioa zuelako, ezta? Eta hori ere postekoa da. Oso ondo, eskerrik asko, hau guretzako da oso pozgarria eta pizgarria. Horrelakoak entzutea. 5. kilometro honetan, Mauleko gaztelutik abiatu gara, berriro ere Gasteiz ingurura iritsi gara, Mendizorrotza ikusten dugu eta ere Olarizuko gurutzea. Eta ere Arabar Erriosako mahastiak utzi ditugu atzean. Eta orain berriro basoan zehar, mendian zehar ari gara, eta lekuko aldaketa basoan abandonatutako ontzi batean egingo dugu. Guk auzolan egiterakoan komentatu genuen, nahi genuela ahalik eta errealistena izatea Euskal Herria, baina, iklenio lentzero ikusi dugu eta ulertzen dugu, Minecraften sormena eta sortzeko gaitasuna, jokoaren ezaugarri nagusi bat dela eta jendeak gogoak zituela gauzak asmatzeko, ez da ez soilik errealitatea islatzeko. Gainera, untzi abandonatuak egotea Euskal Herrian ere ez da raroa. Oso iragan arrantzale esan dugu eta bai, nigo atzen dut hori txikitan pasaian eta ikusitakoak, orduan, netzako ere hori realitatea. Ondo, 6. kilometrora laster iritziko gara eta lekukoa QX03 hartuko du, ontzi horretara iritsi bezain laster. Eta polita da ere jokoa gauez ikustea eta argiak jarraitzea. Eta saiatu gara prestatzen
jokalariak ez galtzeko. Bidea, hori ikusten dugu oraintxe bertan ontzia eta kilometro aldaketa. Esan bezala Quix 03 da lekukoa hartu duena, eta basoa zeharkatzen jarraituko dugu, eta pizkanaka Gipuzkoako kostaldera iritsiko gara, gure mapa honetan Donostiko ezkerretara kokatuta dagoen Gipuzkoako kostaldera. Berriro ere kilometro luzea daukagu basoan zehar, ikusten ditugu nola zubiak, ere mendi artean, nola zeharkatzen ari diren gure jokalariek, eta espero dugu ondo pasatzea. Batean bat ikustea atzean geratu dela. eta gero korrika topatzea ez da bat ere erraza, Oso, egia esan, ez dakit zenbat kilometraje izango duen egindako gune virtual honek, baino seguro asko direla, ezta? Hori segurenik hobeto azalduko dute zerbitzarian lanean ibili direnak. Hemen kasu honetan kilometroak baino blokeak dira zenbatu beharko genituzkenak. Jakina. Bai. Baina aurtengo mapa auzolana egiten ibili ginenean handitu genuen, mugitu genituen hainbat toki. Eta gero ikusiko dugu Donostiara iristerakoan badaudela akats geografiko batzuk, baina ekitaldiaren esentzia ez da muina ez dute aldatzen. Orain ikusten dugu Gipuzkoako kostaldean gaudela, hori ikusten dugu Anoeta, gero gertuago ikusiko dugu. Eta nik fantasiasko metroa deitu dudanari iritsiko gara. Hau da, Urazpiko metro sistema bat edo, zeina Donostitik Bilbora iritsiko gara. Etorkizuneko metroa, ezta? Bai, hori da. Eta ikusten dugun bezala, Gipuzkoako kostaldean ari gara, eta pixkanaka urertzetik, kostaldetik iritsiko gara fantasiasko metro honetara, eta laster aldaketa egingo dugu, bai hori da, metroaren sarreran egingo dugu aldaketa, eta J Gamer 06 hartuko du lekukoa, oraintxe bertan, hor ematen ari da kilometroa aldaketa, eta 7. kilometroa hasiko dugu, eta horrek esan nahi du, zeharkatuko dugula metroa Lurrazpitik eta Urazpitik, eta Bilbora iritsiko gara. Hau kilometro luzea izango da ere, eta oso polita, Bilbon gauza asko eraikita daudelako, eta hori zer izan da? Bilbotarrek parte hartu dutelako? Olakoak erekitzen edo? Baietz esango nuke. Maulen badakit izan dugula Lapurdiko eraikitzaile bat, postekoa da probintzia guztietako parte hartzaileak izatea. Eta bai, antzedenez Bilbotarrak izan ditugu, eta besteak beste San Mames eraiki da, Mendizorrotza eta Anoeta eraikita zeuden, San Mames ez zegoen eraikita, eta nik eskatuta nengoen, pentsaten dut zergatik, nolatan Bilbotarrak hain futbolzaleak izanik ez daukagu oraindik eraikita San Mames gure mapan, baina... Barka esenalitzateke, bai, egia. Hor daukagu, Bilbora iritsi gara, Mediterranean itsasoaren kalera, eta bertatik Iturribide kalera, gero Karola Garabia ere eraiki dute, oso polita dena, ia gure realizadoreak hori da, zerutik plano bat egiten digun, Mauriz Rabel etorbidea. Hori ikusi da, bai. Dorre handi bat, guztiok badakigu ze dorre den hori, eta... Bada, bai. Gero, Agirre lehendakariaren etorbidera uste dut iritsi garela, supermerkatu bat pasa dugu, banku bat, eta San Mames ere ikusi dugu, oso azkar doa korrika, ez da? Oso azkar. Hor daukagu San Mames, harrera, eta ondoan Artederretako museoa ere antz handia daukana. Egia esan, bai. Gero jarragin kafea antzokia daukagu. Santelmo zegoen, ez? Santelmo Donostian. Ez zegoen. Esan behar dute korrikan lehenengo lekukoa Santelmon dagoelako, besterik gabe. Orain Artederretako museoa ikusitan, gogoratu nahiz horrekin, besterik gabe. Uste dut ez dagoela. Eta, hemen salto bat izan dugu Durangoko azoka eta kabia espazioa agertu direlako. Bai.
Ui, eta Marioren, perretxik hori, hor? Hori da, gamerrak gara azken finean, ez da? Argi gera da dira, ez? Bai, eta beno, hemen jarraitzen dugu, parketxo bat zeharkatu dugu, eta orain eskuinetara Portugaleteko zubi ezekia daukagu, ere begira. Orobitxek eraiki duena, eta Bizkaiako Foru Aldundiko palazioa ere eraiki du Orobitxek, eta izugarria da. Zubia oso polita. Ze polita, eta egin du pertsona batek, betxai batek egin du. Hori da. Ze polita. Bilboko udaletxea Droperrek eraiki du, eta orain etxetxoak ditugu Bilbon, eta orain iritsiko gara korrika kulturalera, zeren korrika kulturala ere presente egon behar zen, ez da? Hor dauzkagu txosna batzuk, ikusten dugu jokalariak konfunditu. Gure herriko kultura, gure herriko honetako kultura. Hor ditugu txosnak, eta zubizurira iritsi gara, eta orain egin behar dugu aldaketa. Drake zazpi Y-at izango da urrengo lekukoa eramango duena, eta zubizuri zeharkatuko dugu Baiona ingurura iritsi arte. Bilbo ikusi dugu. Kontuz ez erristatu, zubizurian. Hori da. Luzea da gainera zubizuria. Bai. Eta Bilbori buruz ikusi dugu gauza asko eraiki direla, oso politak direla, eta erraz identifikatzen ditugunak, eta anekdota bezala, nire gurasoei jarri nien zerbitzaria, egin nien zerbitzariko bisita, eta esan zuten, bai, hori Bilbo da, ez da. Gai izan ziren ikusteko Bilbo, Minecraften, pixkat, abstrakzio pixkatekin, baina pozik ikusteagatik eta esan bezala zubi ezekia ikaragarria da. Orobitxek erabiltzaionek izugarrizko gaitasuna dauka eraikitzeko, eta eskerrak eman behar dizkiogu egin duen lan guztiagatik. Berak ere korrika kulturaleko txosnak eraiki ditu. Beno, eta iritsi gara Baionara, merkatua ikusi dugu eta gaztelua, eta orain herrian zehar sartuko da korrika. Eta ikusten dugunaren arabera, luzea da bidea, eta espero dugu jokalari guztiak disfrutatzen ibiltzea. Igerilekua, arrantzalekua pasa dugu, igerilekura iritsi gara, eta orain herriaren bukaeran berriro lekukoa aldatu beharko da, eta 9. kilometroa lekukoa behar 14 erabiltzaileak eramango du, lekuko aldatu dela ikusten dugu, eta berriro basoan zehar, iritsiko gara berriro ere Gipuzkoako kostaldera. Zubi hau berriro Orobitxek ere eraiki zuen, eta behin zubia zeharkatuta Zarautzera iritsiko gara. Zarautzen musika plaza bakarrik dago eraikita, altzi 18, erabiltzaileak egindakoa, eta beno, urrengo baterako animatu behar ditugu jokalariak beraien herriak eraikitzera, ezta? Hemen plazatxo bat daukagu, Hondartza eta beste inguruak Zarautzen eraiki beharko dira etorkizunean. Eta Zarautzetik berriro basora iritsi gara, mendira, eta Orio ikusiko dugu oraintxe bertan. Portua daukagu eta kanpina, Dabernius erabiltzaileak egin duena, hor daukagu panoramika polita, ezta? Eta kanpina, eta beno, Donostira iritsiko gara orain. Zubia pasata, Donostiko sarreran aldaketa, azkenengo lekuko aldaketa egingo dugu, eta oraingo jokalaria izango da Bai Raybax Y-at. Lekukoa hartu duela imaginatzen dut, eta jadanik kurtzala ikusten ari gara. Bai. Eta zentroera bidea jarriko dut korrikak. Ikusgarria ere, kartela, ez da, zeruan ikusten dugu aurtengo korrikako logatipoa. Eta, beno, hor daukagu Anoeta eta Artzainoenaren katedrala. Jakina, Anoeta, Artzainoen katedrala, bai, bereziki Anoeta. Oso polita, katedrala ere bai, jakina, txistera zen. Eta animatzen dugu jendean zerbitzarian sartu eta barrutik eraikinak ere bizitatzera. Eta, beno, Ondarreta auzora iristen ari gara,
Eta orain kontxara iritsiko gara, Igeldo, Aizaren Orrazia, Santa Clara, trainera bat eta guzti daukagu itsasoan. Begira, Urgun, bai. mendia. Opa, horranlariak. Donosti ere oso polita dago, bapatean gaua eginda, korrikako bukarara iritsi garelako, Donostiako udaletxean, eta zuziriak ditugu amaitu dela ospatzeko. Oso polita. Iritsi gara. Eta eskerrik asko zerbitzarian korrika egin duzuen guztioi, espero dugu ondo pasa izana, eta beno, korrika bizitzeko beste modu bat da, hau, ezta? Euskal Herria goitik bera zeharkatu dugu, toki batzuk besteak baino realistagoak izan dira, baina beti daukagu hobetzeko denbora. Eta beno, orain parte hartzaileak minijokoetan sartzeko prestatuko dira, zerbitzariko antolatzaileek agindu bezala. Uste dut txuleta bidali beharko didatela zerbitzariko antolatzaileak, jakiteko nola pasako diren jokalariak minijokoetara, eta bitartean, Iban, zer iruditu zaizu gaurko korrika berezi hau? Oso polita, eta unkigarria, bueno, guk ez dugu gauen amaituko, hori ere esan behar dut, bai? Bestela, egunen batean gau amaitzen badugu korrika, seguro guk ere zu artifiziala botako ditugula, baina oso polita, ikaragarria, eta ikustea jendeak zonalako denbora eskaini dien honi, eta ikusi ditugun kontuak eta eraikinak eta monumentuak seguro ez direla errazak horiek egiteko, osea horretarako denbora behar da, eta bueno, nik dakidala hau solanen eginda, ezta? Hau guztia, hor erabiltzaileek beren etxeetan egin dituzten kontuak eta ikaragarria, oso polita, azken batean hori da korrikaren funtsa, ezta? Elkarlana eta guztiok orain gogoratu naiz petrenorekin, pues arraun egitea guztiok norabide berberan eta euskaren alde elkarrekin lan egitea, ilusioz eta kolorez korrika egiten duen modua. Aipatu dut hainbat eraikin egin ditu da lanik eta onartu behar dut ekintza auzolanaren gauza politenetariko bat izan dela. Zerbaitean lanean hasi, bapatean norbait agertzea eta esatea, zertan ari zara, laguntza behar duzu, eta bai, eta gidatzea eta esatea, begira, orain behar ditut 7 bloketako paretak, ezta? Material honetakoak, eta 2-3 pertsonen artean pixkanaka eraikinak egitea, eta inkluso gogoratzen dut Maulen, Eliza eraiki nuenean, Lomiziarekin, eraikina utzi nuen, bakarrik paretak egin dituen, eta txatean komentatu nuen, norbaitek barrutik apaindu nahi badu, arazorik ez, eta jendea animatu zen, eta oso polita dago orain Mauleko Eliza, paseo bat emateko oso ondo. Bai, orain edonor zer daiteke, ezta, honetan? Bai, Iban, errepikatu mesedez. Diote, edonor sar daiteke gainera zerbitzarian, ezta? Naiz eta zuzeneko amaitu, bete egongo da irekita, jendeak nahi badu, pues bueno, apurtxo bat patxadatxuago ikusteko eraiki dituzuen eraikin danak, eta hori dan, ezta? Aukera hori badago. Nik uste dut zerbitzari bat irekita utziko dugula bizitatzeko, eta gero etorkizunean joango garela pixkanaka hobetzen eta gauza gehiago eraikitzen. Oraintxe bertan zerbitzaria berrabiaraziko dugu, jadanik lanean ari dira gure kideak, eta berriro sartzera animatzen ditugu parte hartzaileak, minijokoak hasiko direlako, eta beno, Lomiziak ere eskatzen zuen argazki bat ateratzea, ez da jokalari guztiena, ez dakit burutu duten, baina beno, animatzen dugu, ere animatzen digu mapa Piston Nerds erabiltzaileak, galdetzen digu ja mapa deskargatu alden, hori gure zerbitzariko antolatzaileek zehaztu ahal izango dute, eta bai, komentatzen digute ja, begira, ze azkar doan Twitch gure txata, ja danik esaten digutelako bai, deskargatu ahal izango dela mapa, eta beno, niri gustatuko litzaidake hori pixkanaka gauza gehiago hobetu, txukundu, aurtengo lana ikaragarria izan da, eta jendea gogo gehiagorekin geratu da.
eta beno, gu oso pozik gaude, eta nik uste dut korrika oso ondo irten dela, ez da, asko disfrutatu dugula. Bai, azken batean, ez da, benetako korrikan edo korrika fisikoan edo gertatzen den moduan, ez da, pues, batzuetan jenda geratzen da, beste batzuetan gertatzen dira olako, espero zituzun gauzak, baina, bueno, azkenean dena konpontzen da, eta mundu guztiak amaitzen du korrika oso sentsazionarekin. Orduan, pues, korrika herriala moduan, pues, virtuala iguala. Guazen minioiokoen tartearekin, guazen kareta sartzera. Miniokoak prest daude, eta jokalariak sartzen diren bitartean, guazen pixkatxo bat gehiago korrikari buruz hitz egitera. Twitchen zaudetenok zuen esperientzia kutxunenak txatean idatzi nahi badituzue, gustora irakurriko ditugu. Eta gaur ekitaldiaren antolaketan laguntzen ari diren gamerontziko 3 kidek korrikari buruzko oroitzapenak konpartitu dituzte, eta bideo batean ditugu, beraz guazen beraien istorioak entzutera. Bueno, nik daukaten oroitzapen kutxunenetariko bat, korrikan inguruan da, erritxi pasatzen zanean Gabaz. Gabaz, gogoratzen dut oso politxa esan. Gabaz herrian jende pilo bat zain, alako batian ailegatzen zan, furgoneta eta dana, lekukoakin jendia, eta zu atzetik sartzen zinean Gabaz korrika, eta gero irtetzen zinean erritxik, eta azte zan abiadura hartzen, eta ja, geratzen zinean arte bidean, eta gero lagunekin buelta hori, Gabaz, danok olako ekitaldi bat eginda, igual aste egun batean, eta ez dakit oso horitzamen politxa daukat, oso momentu berezia eta desberdina zen. Nik horitzapena hola daukatena berezia da txikitan, eskolatik ertetzen ginean, korrika pasatzen zan egunean, paroi bat egiten genuen eskolan, eta ateratzen ginen herriko Azpeitin alako kale, erdiko kalea dago, alde zaharrean, plazara ematen duna, eta jartzen ginen kale, erdiko kale horren mutur batean, plaza txikia ditzen dana, eta handi juten ginen korrika, eta plazatik batzen ginen, eta karo, herriko ume guztia ginen. Eta oso ondo pasatzen genuen, ze azken finean, eskolako ordu hori galtzen zinu zen, atetzen zinean korrika, eta espektakularra zan, ze derrepente horretortzen zan furgoneta, musikakin, flipatu ite zen un kriston showa zeon, jende pila korrika, umeak gain herriko jende pila bat, eta korreka pixetiten nun, eta oso ondo pasatzen genuen, eta eskola bueltatzen ginen, eta eguneko abentura hori izaten zen. Baina, horregoten ginen urtero zai, urtero, egunez pasatzen mazan, gauez pasatzen mazan, eskolatik izin ginen atea, ordaz, geu pasar ginen, jun ber ginen, no, baina umea ginen ez ginen gauez ateratzen korrikan. Nire kasuen, bebai, ez da, kutxunen, horretxapen kutxunen moduen, eskolatako adekotaz. Baina, azken urtietan, nolan, aparteko zuzor komentetako ez, kasetari modun lanin egonazela, korrikan jarraipenan biherrezen dutenean, eskualdetik pasekeran, busturaldetik pasekeran, ez da, lankidekaz, bata furgoneta gani arrazik edaten, bestiek erritxik herrire, bata idazten topera, ez dakit nundita biloin, besti ez. Jarraipen hori etxe, kantzeta ez, baina ilusio pilo bategaz, ia zer da bien pasetan zama jente da bilen, arpe izagunek ikusti denbora guzti zen, ez, horre furgoneta atzitik korrikan eta, ez, horretxapen politxe dire, eta olako asko, nazi zengo bakarra olako bizizena bezenak, eta beti zen da politxe ez partekatzi beste batzukaz. Da igual, teknologia berriak lotuta, ze azken finean, hau emititzen ari geanean, korrika virtuala egiten ari geha, eta nik uste, korrikak evoluzioat izan dula, eta da hasieran korrika zan, korrika egitea, eta, nahikoa da, ez? Irakusteko Euskal Herria daukan indarra eta euskerari ematen diguna, baina orain gaur egun bihurtu dela batipat korrikaz gain,
alako ekitaldi kultural bat ere bai, ez? Segun horietan herri guztietan dago euskararekin lotutako ekitaldi kulturalen bat, eta, bueno, kultura gaur egun teknologiarekin oso lotuta dago, tartean, bueno, musika daukagu, antzerkia, zinema, arte plastikoak, eta, bueno, bideojokoak izan bertzuten, ez? Azken finean artearen parte direnez, eta, bueno, game irauntziatik erabaki hori hartu genuen, ustet, ez dakit, 19 edo 20 korrikan hasi ginen, korrika digitala egiten, baina, bueno, aurtengoa izan da booma eman duena, zeurazki ikusiko zute zuzenekoan, bastanteko korrika potentea izan dela, digitala, eta, bueno, jarrai dezala korrikak horrela, ze azken finean, eremu guztietan inpaktua izaten duen bitartean, jendeak ondo ulertuko du, ze garrantzitsua dan korrika eta euskara babestea. Mundu guztia animatzen dan, eta nik uste dute, benetan ekitaldi baten mobilizatzen baldin badu Euskal Herrian jendia dela, orduan, ez dakit esan beharri dago, baina animatu, parte hartu eta disfrutau. Entzun ditugu, gamerantziko kideen oroitzapen kutxun horiek, ez da, nola korrika gauez egitea, kazetari gisa jarraipena egitea, eta ikastolako esperientziak. Iban, zer da korrika zuretzako? Oraintxe bertan korrika, ez dakit niretzat, nire bizitza da. Horretaz gain, oso oroitzapen polita ditu, nahiakin, ez da? Osea, nork ez ditu oroitzapen polita korrikarekin, ez da? Pues, korrika txiki-txikienetik hasita, ez da? Ni gogoratzen dut, lehenengo konstienten izeneko korrika hori izan zela 8. korrika, edo 9. uste dut. Eta oso importantea, eta niretzako oso hunkigarria, 17. zela, aekan sartu nintzen lehenengo urtean, korrika urtea zen, eta korrika urteetan naeka jartzen da hankaz gora. Orduan, bai, nik esan, nik horrekin oso harrituta gaitu nintzen, lan ematen duzea, baina eske lan piloa dago, gauza piloa dago, baina azken batean honek guztiak hartzen duena, merezi du. Jarraituko dugu hitz egiten, eta bitartean minijokoetan parte hartzeko prest dauden lagunak, bigiratuko ditugu Build Battle gelara. Eta, sartzen diren bitartean, esango nuke guztiak ezingo direla sartu, beraz, animatzen ditugu beste geletan ere beraien artean parte hartzera. Eta, hasten diren bitartean, zer da korrika niretzako, nik ere erantzungo dut galdera hori. Eta Aritz, nire elkartekideak esaten zuen bezala, nire korrikako oroitzapenak batez ere ikastolari lotuta daude, eta Gasteizko korrika txikia. Gainera, ni inusente, pentsatzen nuen korrika txikia zela Gasteizen bakarrik antolatzen zen zerbait, eta ez, hainbat herri eta hiritan korrika txikiak antolatzen dira, hori aurrak ere parte hartzeko. Eta onartu behar dut, oso ekitaldi polita dela, eskolako dinamikak aldatzen dituela, ere eskolen implikazioa desberdina dela, eta polita dela ere ikaskideekin zerbait desberdina egitea, protagonista ere sentitzea beste eskolekin, eta hori da nire korrikako oroitzapen kutxunena, ez da? Polita. Esan bezala, Twitchen txatean zaudetenok, konpartitu nahi badituzue zuen oroitzapenak eta komentarioak irakurriko ditugu eta eskertuko ditugu. Uste dut jokalariak hasi direla sartzen. Build Battleen kasuan, jokalarien sormena da neurtuko duguna, eta horretarako, eta hori baino lehen aipatu behar dut, zozketa bat egingo dugula, gaur konektatu zareten guztion artean, eta izena eman duzuenen artean, eta sari batzuk ditugu, ze sari ditugu, Iban? Aekatik, ditugu 5 pack, zuen artean banatzeko, direla kamiseta bat eta peto bat, baina petoa soilik emango dugu benetan korrikan erabiltzeko bada bestela ez. Orduan badakizue, tokatuz gero ez daukazu aitzakiarik.
animatu eta beno, kamiseta aparte, petoan korrika egin behar da, ezta? Onartu behar dut, sorpresa hartu nuela, korrika ez delako Arabar Errioxatik pasako, eta apenas hartu nuen. Baina, imaginatzen dut zaila dela Euskal Herri osoa gurutzatzea. Bai, hor badaude beti saiatzen gara alik eta leku, hainbat irizpide dago, eta beti saiatzen gara urteren baten egiten ez badugu, urrengoan egiten, eta bateon bat korrika honetan kalean utzi badugu, seguruenik urrengo korrikan edokiko dute beren ibilbidea. Begira, txatean Lasto Txapelek esaten digu, bere oroitzapena. Behin, goizeko 3 pasazenean nire etxe azpitik, eguraldi kaskarra eginda ere, jende mordoa egon zela itxaroten eta gerora korrika egiten. Eguraldi txarrarekin ere korrika egin behar da. Eta gauean. Eguraldi txarra, gauean, elurpean, hotzarekin, bai, azken batean kilometro bat ez da horren beste. Gainera, denetarek ikusten da, bai, jende oso nagusia, jende guaramuletekin ibiltzen dena, eta bai, eta igual pertsona horien 100 metroak dira, ez dakit beste pertsona baten, kilometroak, eta hori da bakoitza galduena eskaintza, ezta? Korrika azken batean da, herri oso bat, ez da besteak egiten duena, ez da? Herri oso batek egiten duekin ekimen da. Eta nik uste dut horretan oso argi ikusten dela, ez da? Herri oso bat dagoela horren atzean. Hori da, eta gaitasun desberdineko pertsonek ere parte hartzen dutela, txikiek, nagusiek, eta guztiok daukagula tokia korrikan. Hori da. Beno, ikusten dudanez, esango nuke arazotxo txiki bat egon dela Bill Bateleko partida honetan, ikusi dugu jokalari bat ari zela eraikitzen, eta berriro ere lobian, Bill Bateleko lobian daude jokalariak. Ia zerbitzaritik ustango nuke agindu zaiela ateratzea eta berriro sartzea, eta ia partidatxo bat ikusi dezakegun. Bill Batelen kasuan, jokalariek beraien sormena erabili behar dute, gai zehatz bati lotutako eraikin bat egiteko. Eta zeintzuk dira gai horiek? Iban Lantxok izan aukeratu dituelako, ze gai jarri dituzu? Aukeratu dugu, korrika komunikazio taldean eta gongaren komentatzen, eta zer izan daiteke, eta ze material daukate. Minecraften kontuak izaten dira nahiko naturalak, eta orduan saiatu gara purtxo bat horrekin eta korrikarekin lotuta dauden gaiak eta bateraten, ezta? Lehenik eta proposatu dugu Euskal Herriko mapa bat eraikitzea, azken batean korrikak Euskal Herri osoa sarkatzen du. Gero, eguzkilore bat, ezakit azken boladan, egia esan Euskal Herriko simbolo gisa hartu dugun landare bat, ezta? Asko ikusten da, eta pentsatu dugu polita izan zitekela. Gero, nekatuta egongo garen ez, Euskal Herri osoa eraiketa gero, pentsatu dugu, bakoitzak zer eraikitzen duen amaiketako hartzeko, bai? Bakoitzak nahi gura duena edo nahi duena egin dezake, hartzeko, deskantxo bat, mokadutxo bat, eta gero jarraitu eraikitzen. Ondoren ikurriña lekukoan eramaten duguna, ezta? Zapatillak, jakina, korrika egiteko, oso ideia txarra da korrika egitea ez dakit txankletetan, edo egokia ez den gainerako oinetakoekin, orduan, hori ere, zapatillak importanta korrikarako, eta gero korrikaren trilogia nola baita, ezta? Korrikaren gauzarik identifikagarrienak, eta dira korrikaren petoa, ikaben atzean daukat bat, hau da aurreko korrikan eraman genuena, prentxataldeko kilometroan, korrikaren lekukoa, jakina, hori da behin irakurri nuen, eta gustatu ditzaidan euskeran aldeko gure ilusioaren makufina, bai? Hau da, hori dago horatzean eta dala aitzakia bat, baina aitzakia bat dala simbolo bat oso gauza handia eta adierazteko, bai? Eta korrikaren furgoneta, bai? Korrikaren furgoneta, honek adierazten representatzen duela, ikusten dugunean sortzen dugun zirrar hori, ezta? Aipatzen aurreko korrikako kantan aipatzen zenea, ezte? Aipatzen zen,
iritziak horreko gorriko kantak, bazituen hor oso saldi politak, eta horietako bat zen hori, ezta? Herriaren arnasa sentitzen da gorrika heltzen denean, eta nik uste dut hori dela sentitzen duguna furgoneta heltzear ikusten dugunean. Badator. Jadanik hasi da partida, eta ez dakit, bueno, uste dut badakidala ze gai hautatu duten, bozkatu dutelako. Iban, esango zenuke zein den gaia? Gainetek ikusita, hori ematen du dela lekuko bat, ezta? Hor dago zutabe bat, edo ez naiz asmatzeko kapasa. Batzuk bai, batzuk lekukoa dirudite. Bai, ezta? Baina nik uste dut... Ikurriña, bai. Ikurriña uste dut dela. Ikurriña egiteko igual errazagoa, ezta? Bai. Bai, oso zera da. Egia da gero ikurriña bat, ea nola epaitzen duzun, zein den honen, oso eraikuntza, bai, ez dakit, egiteko simplea, ezta? Minecraften ikusi ditugu hainbat ikurriña, ez bakarrik guk jarritako bidean jarritakoak, baizik eta eraikitakoak, eta segurenik baten batek abantaia izango du, jadanik eraiki duelako, eta guztira 5-7 minutu dituzte beraien eraikuntzak bukatzeko, eta ondoren ebaluatu behar dituzte beraien artean. Orduan ikusiko ditugu banan, eta guk ere baloratu ahal izango ditugu. 5-7 minutu, agian ez dira asko ikurriña bat amaitzeko. Bai, hori da ikurriñak eta lekukoak, ezta? Ez dut uste bestelakorik ikusten denez, ez? Hori da, lekukoari lotutako ikurriña, edo ikurriña eskegitzeko makila ere izan daiteke. Eta bitartean, eraikitzen duten bitartean, konta iguzu, zer daukazue, nola prestatu duzue aurtengo abestia? Pop estilokoa da, Sustrai Kolinak sortu zituen hitzak, Nerea Urbizuk jarri zuen musika, zein da berritasuna? Kantekin, orain dela ja korrika batzuk eskaintzen diogu ez talde bati edo abeslari jakin bati, baizik eta zuzendari artistiko bati, ezta? Eta zaten diogu, guk nahi dugu, pentsatzen dugulako solaron egingo duguzula, eta orduan zuzendari artistiko horrek apur bat bilatzen ditu abeslariak, bilatzen ditu musikariak, bilatzen ditu, kontu danak, eta egia esan, erabateko askatasun kreatiboa usten diegu, bai? Osea, korrika aipatu behar dute, garai hartako leloa hori bai, aipatu behar dute abestean, eta hortik aurrera guk badakigu hartzen ditugun artistak direla horretan, eta erabateko askatasun kreatiboa daukaten nahi dutena sortzeko. Eta Nerea Urbizuk erabaki du egitea olako, zuk esan duzun modun, ez da, pop doinuko kanta bat, oso polita, ileak lasten dituen horietako bat, ez da, eta nik uste dut 10 urte barru segurenik gogoratuko garela abeste honekin ere bai. Gero amaitu baino lehen bideoklipa jarriko dugu, mundu guztiak entzun dezan, eta esan duzuna, abestiak aurkeztu behar duela leloa, ez da? Eta aurtengo leloa da hitzekin. Nola aukeratu zenuten lelo hori? Badelako garaia hitzetatik ekintzetara pasatzeko, ez da? Aurreko gorrikan helburua zen klika, ez da? Klika zen klik egiten duzu momentu horretan, ez da? Erabaki hori, egiten dut klik, eta hemendik aurrera egingo dut ez dakiz euskeraz bizi, edo euskeraz gehiago mintzatu, edo euskera ikasten hasi, edo hori da egiten duzun klika, ez da? Baina behin hori eginda, klikok ere eginda, hitzetatik ekintzetara pasatu behar duzu. Eta orduan, ekintza zer da? Izatea koherente hartu duzun erabaki horrekin, benetan euskaren aldeko aldarria erakustea, eta erakusteko modurik onena dudarik gabe da euskaraz egitea, ezta? Bakoitzak bere esparruan, bakoitzak bere munduan, eta hori da hitzetatik ekintzetara pasatzea. Azken batean, ekintzek osatzen dute hiztunen komunitatea. Bai, eta bestian etengabe entzuten dugu, ezta? Hitzekin, jendea animatzera, esan bezala, euskara
ez ikasi baizik eta ikasi eta erabili. Hori da, bai. Oso polita kanta, niri ideak lasten zaizkit, ez da, kanta honetako zera batekin, esaldi batekin dela, beti dagoela norbait hitz egiteko prest, ez da, eta nik askotan pentsatut horretan, eta pentsatut, bai, egia da, osea, benetan gaizki godenean, edo benetan edo zer gauzagatik, edo ikusten dugunean egoerak ez direla onak, beti dagoela norbait, zurekin hitz egiteko prest, eta beti dagoela aurrera egiteko beti daudela aurrera egiteko arrazoiak eta motiboak eta une ilunenetan ere, euskerara egon zen bere une ilunenetan eta beti topatu egin du, kasu honetan hitzen bidez, ezta, aurrera egiteko arrazoia eta indarra. Oso ondo. Txatean galdetzen digute, ia berriro, korrika virtuala berriro ikusteko aukera egongo den, eta bai, laster bideo hau, emisioa amaitu bezain laster, Twitchen egongo da ikusteko, eta gero YouTubera ere igoko dugu. Beraz, horregatik eskatu, berriro ikusteko aukera izango duzulako, eta kronika bat ere idatzi beharko dugu, sare sozialetan ere zabaltzeko, eta impresioak ere sentitu duguna azaltzeko. Beno, horari gara ikusten, uste dut ja bukatzeko egon behar direla jokalariak, beraien lanak bukatzeko prest egon behar direla, eta ikurrina batzuk oso itxura ona daukate. Esan bezala, egongo direlako batzuk besteak baino trebeagoak, Ezen oso zaila, ikurrina badakigulako zer den, ezta? Baina esaten duzunean 11-etakoa, hor ja pixkat gehiago pentsatu behar dut, ezta? Baina begiratu, parke bat eta guztiari direla hor eraikitzen. Bai. Eta behar bada izango da berak ezagutzen duen parkeren bat. Noski, hor ere dago denbora ondo neurtu behar da, zure gaitasunen araberako helburuak jarri, ezta? Bakarrik ikurrina, vertikalean, horizontalean, hori ikusten dugu zerbait ez dagoela oso argi zer den, agian troleatzen ari gaitu, edo zer ote da, lekukoa jarri dute hor, materialak bilatzen ari dela esango nuke, eta imaginatzen dut, galdetuko diet gure zerbitzariko lagunei, ia gai diren esateko zenbat denbora geratzen den, gora, kokoriko izango da, konkiz. Ai, ama. Bueno, sale bat daukagu. Bidali beharko dugu konkiz horretan. Bueno, Egia da jende asko klotzen duela ikurrina horrekin, Egia da. Ikurrina esaten duzunean, burutik pasatzen honeko gauza hori dela. Beraiek ere promozioan ere asko erabiltzen dutelako. Beno, 30 segundu eskaz geratzen dira maitzeko, beraz, nik uste dut balorazioak oraintxe bertan hasiko direla, eta banaka ikusi ahal izango ditugu artelanak. Bueno, jadan ikasi gara. Lehenengoa hause da, ez dakit pantailan ez digute jarri norden egilea, bai, JGamer06, beno, ikurrina kargatu bat, ondo, ez da, simplea, efektiboa. Gora konkiz laguna, ikusi beharko dugun ikurrina hori Patagoniara edo Karibera eramango duten. Zer dira, boskatzen, ez da? Hori da, beraien artean ari dira boskatzen. Orain Pistoner XD-ren ikurrina daukagu. Honetan ikusten dugu detailetxoa, lekukoa jarri dutela makillaren ertzean. Kokoriko bi, gure zerbitzarian lanean izan dena, eraikitzen, ikusten dugu honek. Ikurrina polita, hor aizeak eramanda edo, ez da? Bai, hori esango nuke, edo Euskal Herriko maparen itxura ikizatu nahi izan duela. Behar bada, bai, begira. Eta parketxoa, ikusten dugu parketxoa edo kanpina, agian kanpina da, ez da? Bai. Urrengoa Lemon Mist, eta hemen ikusi dugu, bai, olako aldaretxo txikia, ez da, lekukoari. Argitxoekin. Esango nuke gaiki dutena dela menditxo txiki bat, eta mendian lekukoa ikurrina bezala. Eta hemen errazkinek, bukatu gabe utzi duen ikurrina,
Behar bada simbolikoa izan daiteke. Badur bere esan nahi ere bai horrek. Eta zer gehiago volumena aldatzen ari da gure realizadoreak. Hemen ikusten dugu hau argiak eta lekukoak jarri dituzte. Hau horizontalean eta lur osoa hartu du. Lurzoru osoa, Qx 03-ren eraikuntza. Eta baten bat geratzen zaigu, 11 jokalari zeuden, Face Scorpion 07 ere, begira, honek egin du ez bakarrik ikurria ere, jarri du, zer jarri du? Korrikalari bat, edo? Korrikalari bat, bai. Hemen, begira, honek egin digu vertikala eta horizontala. Eta botoi bat edo jarri du izkina batean, agian mekanismoren bat sortuko zuen. Bai, ere, etzen dute bai, maite artean redstonearen bitartez. Bueno, badakigu nork irabazi duen, Face Scorpion, Qx 03 eta Kokoriko 2 izan dira lehenengo, bigarren eta hirugarren postuan. Ba, bueno, nik uste dut lan politak ikusi ditugula eta beste partida bat jokatuko dugu. Urrengo hasi baino lehen, hoi ondo iruditzen bazaizue, hasiko gara beste build battle batekin. Eta gero bai, aldatuko dugu mini jokoa. Eta bitartean, ba, beno, pixkat jarraituko dugu korrikari ikusgaitasuna ematen. Txatean, zer ikusten dugu hemen? Ikuste dugu, Lasto Txapelek esaten du, lehen aipatu dugun 11ketakoaren inguruan, txokolate bokadilloa, 11ketakoa edota merienda, hori klasikoa da, ezta? Txokolatea eta ogia. Gogoratzen dut udalekuetan ematen zigutena txikiak ginenean. Hori da, beti udalekuetan ogitartekoak nagusi. Hola, soy Lloro, esaten du, zelako penas naizela llegatu denboraz, beno, gero ikusiko duzuk berriro ikusteko aukera izango da. Eta mendik daukagu Arkakuso, arratsaldeon Arkakuso. Esaten du, ezin naiz geratu agurtzera baina agurtzera pasa nahi nuen, aupa zuek. Eta beno, Arkakuso, urrengo baterako badakizu, beti zaude gonbidatuta gure kanalera. Eta hemengo orain Twitchen jarraitzen ari zaretenok jakin dezazuela Arkakuso eta beste batzuk Twitchen ari direla euskaraz emititzen eta garrantzitsua dela Twitchen aritzen direnak euskaraz aritzen direnei babestea, ikusgaitasuna ematea eta beraien kanaletatik pasatzea. Oso zaila delako jendea ezagutzea Twitchen, euskaraz egiten duena, eta gure artean lagundu behar gara. Beno, zein izan da gaia? Badakigu zein den gaia? Eguzki lorea. Hau polita izango da, hau bai izango da polita, guazen ikustera zelalako eguzki loreak eraikitzen dituzten. Nikolardik esaten digu, 3. postua ez dago gaizki, bai? Bueno, 3. postua lortu du, azkeneko joko honetan, eta orain guazen ikustera nork egiten duen eguzki lore politena. Hau zaila izango da, eguzki loreak itxura oso puntadunak dituelako, eta gogoak ditut ikusteko zenolako loretxoak aurkeztuko dituzten. Zenbatek hartuko dute parte honetan? Uste dut 11 zeudela, ez da? 12 jokalari ditugu eta 9 minutu dituzte eraikitzeko, beraz, denbora dexente da, eta bitartean bazutani, hemen, txio. Ez dakite galdetu nahi duzun zerbait ole korrikaren inguruan, beti jakin nahi izan duzun zerbait edo aprobetxatu, orain, galdetzeko. Bai, estatistikak dituzue, gai zarete esateko zenbat pertsonek parte hartu duten eta urteetan zehar desberdintasunak dauden, edo imaginatzen dut hiriburuetan beti ere jende gehiago pilatzen dela, baina polita litzateke jakitea zeintzuk diren jende gehien erakartzen dituzten herriak edo kilometroak. Esatea zenbat pertsonek parte hartzu duten honetan, oso zaila da, ezta? Erantzun ofiziala, edo askotan gure artean pentsatu duguna izan da, 3 euskal herritarretik batek parte hartzen duela korrikan.
ikustea besterik ez dago, ba hori ez da, argazki danak, beti oso jendetsuak, aipatzen duzuena ez da, pues, hiriburuetan, herrietan, egiten direnak, eta bueno, ez da jakina gauza, eta ezin da jakin non parte hartzen duen jende gehiago, ze bueno, oso ezberdina da, pues, gauez egitea, edo eguerdian pasatzen denean, edo larun bat batean, edo goizeko ordu txikietan, edo ez dakit, goizeko lehenen orduetan, orduan, oso zaila da esatea non hartzen duen parte jende gehiago, baina nik esango nuke Euskal Herri osoan parte hartzen duela norbait, bai, beti dagoela jendea egiteko prest, korrika egiteko prest. Eta gero eta gutxiago ematen da oso erromantizatuta daukagun irudio ere, ezta? Ba, ez dakin ongo, errepide zabalean, gaueko lauretan, ez dakiz gaueko lauretan, edo ba, pertsona bakar bat lekuko eramaten eta hori dana, gero eta gutxiago ematen da irudi hori, Bai, gero eta jende gehiago, dago parte hartzeko prest, berdin dion zen ordutan, eta hori ere ba, oso pizgarria da, ezta? Jo, atrituta utzi nauzu horrekin. Gaueko ordu txikitan ere jarraipena izatea eta korrikalari bakarti horren irudia baztertzen ari dela. Egia esan, burura etorri zait Forrest Gump, berak pertsonaia korrika ibili zela Estatu Batuetan zehar, ezta? Bai, ez dakite, igual apurtxo bat nagusiago garenok eta pues, pentsatzen dugu horretan, ez da? Egia da, pues hori, aspaldi pues, olako irudiak ematen zirela eta egia esan hori izan dudana, gero eta gutxiago, bai? Gainera eski oso erraza da hori guztia konprobatzea, hori ibiltzen gara pues, komunikatzen 24 orduro korrika gertatzen dena, urten ibiliko gara pues, Twitterren eta bueno, sareetan eta 24 ordutako informazioa ematen eta seguro ez dagoela kilometro jenderik gabe. Jenderik gabe kilometroa ez ditugu topatuko fijo. Egira, txiste egin dute txatean. Ander letamendik dio Baso Gump, Forrest Gumpen ordez. Joe. Eta egia esan, Estatu Batuetan ezagutu nuen neskato bat, bere izena Oiana zena, bere Estatu Batuerra, guraso euskaldunak, eta bere ikaskideek, institutoan jakin zutenean Oiana zer esan nahi zuen euskaraz, txistea egin zioten, eta Forrest hasi ziren berari deitzen, txisteari jarraituz, ezta? Jarri zioten Oiana jakin gabe zer esan? Ez. Gurasoek bazekiten, baina ikaskideak euskaraz etzekitelako. Vale, dos. Eta hortik aurrera, Forrest izena. Ez izena jarri zioten. Eguzki lorea ikusten, ez? Eguzki loreak. Bai, hainbat ikusten ditugu. Nik uste dut batzuk ekiloreak direla eta ez hainbeste eguzki loreak. Baina bakoitzak bere gaitasunen arabera. Eta beno, ez dugu kritikatu behar, zeren eta gu jarriko bakina hau eraikitzen, eta 10 minututan, 9-10 minututan, nik behintzat badakit ez nintzela gai izango gauza asko egiteko, baina bai gauza politak ikusten ari gara, batzuk aurpegitxoekin, batzuk altuagoak, baina guztiak nahiko politak. Ia gure realizadoreak esan aldigun zenbat denbora geratzen den eraikitzea 3 minutu eta erdi inguru. Batek egingo du bigarrena. Bai, hori trebeenak, ezta? Eta berriro ikusten dugu batzuk horizontalean ari direla eraikitzen eta beste batzuk vertikalean. Gogoratu nahi dugu, AEKaren eskutik gaur parte hartu duzuen guztion artean zozketa bat egingo dugula eta 5 pack, 5 kamiseta eta peto zozketatuko ditugu, baina Ivanek esan duen bezala, petoa soilik korrika egitera bazoazte. Hemen lasto txapelek galdetzen digu, eguzki lorea ez alda girasol? Ekilorea esango nuke dela girasol, ezta? Hombre, eguzki eta eki sinonimoak dira, beraz. Bai, hori ere bai. Orduan, pues, dike esan ez dakit. Gure eguzki loreari gara bilatzen, ezta? Arantza duena.
Hori da. Horretan pentsatu nuenik, bai. Claro, ez da, azken batean Euskal Herriko simbolotako bat, ez da? Eta azken zera honetan horretan bilakatu den. Dena den, ez du balio zelaitik hartzea, osea, horako gauzak ezin dira egin, bai? Ezin dira hartu. Hori hartu berritu zue, bueno, konfiantzazko lekuetan eta min handia egiten diozue zelaiari eta basoari, hori hartzen badituzue. Naiz eta oso landare politizan, ez da? Babestuta dagoen landarea da eguzkilorea. Esango nuke orain badaudela eguzkilore ezitzaileak, azten dituztenak eta gero saltzen dituztenak. Badaude, bai. Horreko gunen lagun batzuekin hitz egin nuen honen inguruan, eta hori esan zuten, bai. Ero beste batek erosi zuen bat, pues bueno, ez dakite larruzkoa, edo ez dakit nola egin zuen, baina bai, badakit ez dela, esan naiz oso ditu da kontuan, baina ez dela batere ona hartzea zelaitik, edo basotik, edo, bai. Bai, orain simbolo bihurtu dira eguzkiloreak eta ia marka dira ere, apaingarri asko ditugu eguzkiloreekin. Bai, nire errujuy taldeko simboloa bada esaterako, ez da? Bueno, haupa kaixo, kuadrilla, Kosta BSDT, haupa Uribe. Aprobetxai, erore izait betota dana. Bueno. Aurrera doa, zenbat geratzen zaigu, errealizadoriak dio, minutu eskaz bat, beraz, lanean ari zareten hori, joan bukatzen zuen egiturak, eta gauza oso konplexuak daude hor, ez da, 3 dimentsiotan ikusi behar ditugunak, ez direnak soilik izatera irudi bat, baizik eta inguruan mugitu behar garela ondo ulertzeko zer egin duten. Ni horregatik hasi zure gustatu zait aurreko mendi hori, bai, altar, egin duen lekukoarekin, ez da? Eta zer da hori, eta hurbildu behar duzu, eta 3 dimentsiotan ikusi, eta bai oso polita izan zen, bai. Hori da joko honek eskaintzen duen, ez da? Azkenean aukera daukazula bai horizontalean, vertikalean, baina ere behartzen zaituela batzutan begiratzera eta sortzera. Erle bat da hori ere? Ematen zuen erle bat ere dagoela. Bueno, kokoriko biren lana. Horizontalean eta zuhaitzekin inguruan. Eta gu oskaketa sistema nola da, badakizu? Bai, bakoitzak 5 edo 6 gradu ditu, eta enmaidazu segundutxo bat, eta begiratuko dut zein den, gogoratzen dudalako, uste dut bat zela ederto, ezin jobea, gero basegula beste bat zela kakazorra, edo horrelakoak, zimaurra gogoratzen digu gure realizadoreak. Eta bakoitzak bozkatu behar du teklatua erabiliz, balorazio bat emanez. Oro bitxena daukagu hemen, ze polita hau ere, maiga baten gainean, zuk komentatuz duzuna, apaingarri bezala ere, jarrita. Oso polita, bai. Bai, eta hor, ez dakit zer den airean dagoen beste gauzatzo hori. Ez da erle bat? Face Scorpion hau da esaten genuena 3 dimentsiotan. Eta eguzkia, ez da? Eguzkia eta lorea. Bai, eta bihotzak, berbada? Bai, hori da. Maite du loreak eguzkia. Claro. Bai, Raybacksek berriro ere, desberdina alde batetik, eta aurretik polita ere. Oso polita, bai. Volumenekin jokatu du, oso interesgarria. Kasu honetan, ikusten dugu kolorea suabeagoa dela, hori suabeago bat dela, Iza Dipper jokalariak, eta gainera, erabili dituen harriak dira holako textura batzuk dauzkatenak, ezta? Hemen berriro daukagu loretxo txiki bat, eta beno, zer jartzen du? Ezin dut oso ondo, espirituak kanpora. Gira, honek... Horregatik jartzen dira, ezta? Ateetan, etxeetako ateetan. Espirituak usatzeko.
hori da. Bai, eta hemen ere berriro daukagu parketxo bat, Ruby Gamerren lana, aurpegidun eguzki lorea, eta ematen du besoak ere dituela, besotxoak. Euripean. Orain euria hasi da, gure zerbitzarian, hau oso polita, hau da apaingarrietako diseinua. Berdea, horia, eta erdialdean, bihotzean, ez da, kolore laranja. Eta Kota Gamer 06, non? Bihotzean, da, Lehenengo puntu ez dut, berdinketa egon dela. Bueno, Build Battle bukatu dugu, esan bezala gaur ez gara irabazleak zehazten ari. Orain guazen mesedez OITC-ra, eta urrengo 2 minijokoak asko azkarragoak izango dira, eta dida batean ikusiko dugu nola ari diren gure jokalariak. Oso gauza politak egin dituzte, nik uste dut gaiak nahiko errezak izan dira, kontuan hartuta beste aukerak zeintzuk ziren, ez da? Nik egia esan, uste duen izango zirela gaiak urrekera horretan, Asko ere denbora gutxiago izango zutela, egiten horregatik apurtxo bat jarri ditute zailtasun aldetik, apurtxo bat errezenetik zaienera, baina bueno. Eta OITC jokoa, ingelesez One in the Chamber esaldiaren akronimoa da, eta, bueno, euskaraz adierazten duena da, gelan, edo ganberan geratzen den azkena izango dela garaia. Hau da, biziraupen mini joko bat da, bideo jokalari guztiak ganbera berean sartuko dira, zeue ja ari dira sartzen pasamortuaren ganberan, eta biziraupen hori lortzeko beste jokalariak gainditu behar dira, eta horretarako zer daukate? Arku bat, gezi batekin, eta espata bat. Eta geratzen den azkena ez, baizik eta 25 aldiz beste jokalari bat gainditzen duena izango da irabazlea. Beraz, olako diseinu, ikuste dugu mapa ez dela erraza, laberinto moduko bat dela, beraz, ez da bakarrik beraien erazotzeko gaitasuna neurtzen, baizik eta ihes egiteko, azkar mugitzeko, eta azkar erreakzionatzeko gaitasuna ere, zeren eta segurenik jokalari hauek ez dute ondo ezagutzen mapa. Hasi dira partida eta bai Reibax da lehenengoa 3 hilketarekin eta jarraian Orovitz, Gar Infernu, Ruby Gamer ditugu birekin eta bueno, baditugu jokalari batzuk oraindik ez dutenak punturik lortu. Zenbat puntu lortu behar dituzte? 25. 25 puntu dira. Eta erraza da bestea kakatzea honekin? Trebea bazara, nik esango nuke trebea bazara bai. Ni ez naiz bat ere trebea. Hori ikuste ditut behotzaz, korregatik diot, ez? Baina oso askar jisten ari dira, ez? Hori da. Uste dut arkuarekin eta geziarekin norbait akabatuz gero automatikoki akabatzen duzula, baina gezia galtzen baduzu, espatarekin aritu behar zara, eta orduan espatarekin bai denbora gehiago hartzen dugu bestei aurkariei aurre egitea. Ikusten dugu zenolako komeriak bata bestearen atzetik atua eta xagua bezala. Hori ikusten da, ez, Orovitz hori ari dela irabazten, ez da? Bai. Bueno, orain Ruby Gamer jarri da. Nabaritzen da batzuk besteak baino trebeagoak direla eta beno, hori gauza guztietan bezala, ezta orduak sartu dituenak bideojoko honetan trebezia handiagoa dauka eta bideojoko honetan ikusi dugu sormenaren alde hori, ezta bai mapa eraikitzeko momentuan eta bai Build Battle jokoan, baina jokoa ez da soilik eraikitzea zati bat da, baina biziraupen modua ere dauka jokoak, eta horretan bai, espatak, geziak,
eta bestelako materialak eta herramientak erabiltzen ikasi behar da. Nik ulertu behar dut, jolasten dudala, areriorik gabe. Gehiago gustatzen zaidalako eraikitzea, materialak biltzea. Eta nori... Barkatu, jarretu. Ez, esan. Ea nori ikusten ari garen, noren ikuspuntua ikusten ari garen. Bai, gure realizadorea, Gari Inferno, daukagu hor, 9 hilketa, 8 hilketarekin, eta beno, bera lanean ari da, guretzako realizazio lanak egiten, eta gainera parte hartzen, bera adi egon behar da. Bueno, bai, Rebax 15, segurunik bera izango da garaia. Bueno, edo ez. Oso gertu Gora bera, ibili dira hor, bai, puntu bat gora, puntu bat bera. Eta ulertu danagatik, gehizirik gabe geratzen bazara, ez duzu berreskuratzen. Berreskuratzen dituzu hiltzen zarenean. Edo beste jokalari bat... akabatzen duzunean. Orduan, noski, oso ondo erabili behar dituzu geziak, eta saiatu erabiltzerakoan akatsik ez egiten. Iban, konta iguzu, korrikan aurten aplikazioa daukazu telefono mugikorretarako? Bai, badugu, eta nik uste dut oso erabilgarria dela, ze ikusten da zehatz-mehatz, bai, korrika momentuan non dagoen ikusteaz gain, bai, begiratu zakezu non sartzen den zure herritik, ikusten zakezu 100 kilometrotan, ikusten da oso ondo ere bai, hori ezta, non ibilbidean ordez, eta jarrita, ez dakit nongo, eskinatik, bankura, oso argi dago azalduta, hori herri horietako jendeak egin dute, eta horretaz gain, hainbat notifikazio ero bidaltzeko, orduan, korrikan atzerapenen bat egon eskero, aplikazio bidez egon zaitezkete adi, emagun lekuren batean izan dugula sekulako istripua eta furgoneta berri dela ze bateri, hori jarriko genuke. Ez da gerratuko, bale? Baina, gertaiteke, ez dakit, obrak edo topatzea, gertaiteke ez, ze nahiko hitz egin dago hori dana, baina, gerta daiteke beti gerta alda zerbait, bai? Orduan notifikazion bidez esango dugu nola doan kontua, eta korrikan interesa baduzue, nik gomendatzen dizue, eta aplikazioa jistea. Apple eta Androiderako. Oraintxe berriro beste galdera batzuk egingo dizkizut aplikazioari buruz, eta bitartean lehenengo partida amaitu da. Gure errealizadoreari galdetuko dio, nori izan da irabazlea, Horowitz izan da irabazlea, eta orain bigarren partida bat hasiko dugu, eta ondoren Tenet Run joko hasiko dugu. Beraz, jokalariak prest daudenean, eta prest daude, sartuko dira laster gela berrian. Tenet Runera joan dira jokalariak, guazen Tenet Run ikustera, arazorik ez. Iban, aplikazioa, korrikako aplikazioan. Korrikaren jarraipena egiteaz gain, korrikaren inguruan antolatuko diren ekitaldien berri emango du aplikazioak? Ez, hori webgunean dago ikusgai. Hori webgunean sartzen bazarete, hor korrikak antolatzen ditu, korrika kulturalak, antolatzen dituen kontuak, ongo dire ikusgai. Baina gainerako kontuak, hori herrietan jartzen diren kartelak eta egoten dira, eta hori oso tokiko kontuak direnez, herri bakoitzak egiten du bere kontua, eta herrikoa bazara eta interesa baduzu oso erraza da karte horiek topatzea. Egun hauetan jadanik ikusi dugulako, ekitaldi ugari ari zaretela antolatzen, zuek edo tokiko antolatzaileak, eta ze motatako ekintzak aurkituko ditugu, bai korrika kulturaletan, bai bestelako ekintzetan? Denetarik, herri baskarietatik, gamer gela batera, diot. Gamer gelaren batera egingo da, ezta? Ni daki dala. Bai, hori da. Zorrotzan, Bilboko Zorrotza auzoan izango gara apirilak 4ean,
Eskabide kulturekarteak antolatutako, gurekin elkarlanean antolatutako gamer gela batean, eta euskarazko bideojokoak frogatzeko aukera ezin hobea izango da. Bilbotarrak animatzen ditugu parte hartzera, bideojokoek ere beraien tokia izateko korrikan, ez da gaur ari gara ikusten, Minecraft bitartez, baina zuzenean eta ordenagailuek eta kontsolen bidez, bideojokoak ere izango ditugu. Teneterran partida bat jadanik hasi da, ikusten dugu orain bapaten sartu gara eta agian zaila izango da ulertzeko. Teneterran honetan jokalariek zorua ikutzerakoan desagertzen da blokea. Beraz, saiatu behar dira ahalik eta denbora gehien hori izaten. Orobitz izan da irabazlea partida honetan, ia aukera dugun partida oso bat ikusteko. Amaitu da? Bai, hasi dira. Ia aukera daukagun partida oso bat ikusteko, animatzen ditugu jokalariak Teneterranera sartzea, eta ia hori, ikusi dezakegun partida oso bat. Bai, esan bezala, bideojokoak. Esango nuke aurten, lehenengo aldiz, AEKak benetako implikazioa izan duela ez da bideojokoi lotutako ekintza batean. Nola... Bueno, nigo goratu dut orain dela bikorrika edo, egizela beste gamer gelaren bat, ez da? Baina, bueno, egia da orain, eskaera heldu zen, ez? Hori da zure galdera, ez? Hori da, bai, nola kudeatu zenuten AEK barruan ez da gauza berri hau frogatzea eta honetan implikatzea. Ba, ikusten dugulako oso importantea dela euskara egotea presente esparru guztietan, eta bideojokoak da horietako bat, lehen epatu dugu moduan. Eta jende askorentzako oso importanteak dira, eta asko biltzen dira honetan, eta hemen ez badago euskararik, da galtzen dugun bataia bat. Orduan guk uste dugu bai honetan, bai edo zer gauzatan, euskara egon behar dela. Bideojokoetan egia da euskararen presentzia ez dela oso altua eta horretan gamera untxia lanean ari dela. Bai bideojokoak itzultzen, baina bai aurkitzen ditugu nahi ikusgaitasuna ematen. Adibidez, gaurko hasieran esan dudanez, Minecraft euskaraz jokatu daiteke, konfiguratzeko ez da ez ere egin behar, bakarrik hizkuntza bilatu. Eta Teneterran hor begira gure realizadoreak erakusten digu euskara hor dagoela. Eta postekoa da, zen uste dut Minecraft dela euskaraz jokatu daitekeen joko ezagunena eta ia jende askok daukana. Eta horrela izanik animatzen ditugu parte hartzaile guztiak euskaraz bideojokoak jartzea. Partida hasi da, 15 pertsona daude, hemen korrika, ikusten dugu nola zorua desagertzen ari da. Bai. Eta orain dela aste batzuk antolatu genuen ere minijoko txapelketa bat, eta tentsio handiarekin bizi genuen, hainbat jokalari ikusten genuelako oso trebeak zirela, eta nola aguantatzen ari ziren, eta azkenean sorpresa izan genuen bukaeran, zeren gogoratzen dut da zegoela neskato bat, oso ondo ari zen egiten, eta azkenean ez zuena irabazi. Eta gure realizadoreari esker, jarraipena egin dezakegu, ikusten dugu jokalariak gero, eta badaude batzuk estrategiak dituztenak, ez da adibidez periferiatik hor perimetroa jarraitu, beste batzuk nahiago dute herrialdetik ibili. Zema geratzen dira? Gutxienez 5 pasai erori dira. Hore ikusten ari gara pantailan erabiltzaileen izenak, eta jartu erori da eliminatuta daudela. Beste bat ikusi dugu hor, ikusi ditugu batzuk nola ari diren erortzen. Beste batzuk pixkanaka jarraitzen dute hor bloke saltoka. Eta hemen dukagu Bairei-Bax. Ari dela aurkitzen dituen bloke. Aurreko jokoan ondo aritu da. Berare bai. Beste jokalari trebe bat, ez da? Eta bitartean, ahora ari da gure realizadorea alde batetik bestera mugitzen, eta txapelketa hau, partidatxo hau ez bada bukatu da, oraindik jokalariak daudelako jokatzen. Hor daukagu, agian Bairei-Bax izango da, geratzen den bakarra.
Bai, ez da? Bai, Bere ere bazle, orduan edo zer? Bai, nik uste dut bera dela... Baire Ibax izan da irabazlea, eta bigarrena Orobitz eta hirugarrena Q03. Ikusiko dugu jokalariek ze gogo daukaten, eta nahi baduzue, bukatzeko beste teneterran partida bat jokatu dezakegu, eta gaurko zuzenekoa agurtu, bukaera eman, hori bai, minijokoak irekita egongo dira asteburuan zehar, beraz jendea animatu nahi bada eta parte hartu. Arazorik ez, eta horretarako Gamerauntziaren Discord kanala erabili dezake beraien artean antolatzeko. Uste dut, ari gara itxaroten, ia beste partidatxo bat jokatu behar den. Nikolardik esaten digu, zer egin behar da, zozketan sartzeko. Zozketan sartzeko izena eman behar zen, hasiera batean, eta parte hartu, besterik ez. Izena eman eta parte hartu. Gure errealizadoreak mezu bat dauka, ian mesedez, repikatu. Jendea irteten ari dela esaten digu errealizadoreak, beraz amaitutzat emango dugu gaurko minijokoak, esan bezala asteburuan irekita egongo dira, erabili gure Discord kanala zuen artean antolatzeko, bertan bideojoko buruz euskaraz aritzen gara, hainbat gela dituzue bideojoko desberdinetan aritzeko, eta tira, Iban, zer moduz pasa duzu? Ondo, egia esan, bai. Lehen kontatu duguna, ezta? Olako ekintzek ematen dute, jartzen dugun esfortzu dana eta ilusio dana eta ematen jarraitzeko, ezta? Orduan, eskerrik asko Gamerauntzi elkartea, olako esoilik guri edo gurekin hau egitagatik, baizik eta egiten ari zarete lan guztiagatik, ez da nik uste dute zuek bezalako jendea oso importantea dela euskalagintzarako, bai? Eta eskerrik asko egindeko lanagatik, eta espero dugu etorkizunean, kolaborazioa gehiago egin alizatea. Gu oso pozik, aekarekin elkarlan hau burutzeagatik, eta aekari eskerrak eman behar dizkigu, eta zuri ere konfiantzagatik, ezta? Eta garrantzia ikusteagatik, bideojokoak euskaraz egotearen beharrari ikusgaitasuna emateagatik, lehen aipatu dituzu ikusentzunezkoak, filmak, seriak, bai, arazoa daukagu hor, badaina bideojokoetan ere, eta badakigu konprobatu dugulako gaur, jende askok interesa duela. Bai bideojokoetan ibiltzea, eta bai ikustea, ezta? Gaur Twitchen jarraitzen ari gaituzten pertsona asko izan dira. Eta eskerrak eman nahi dizkiot, zerbitzarian lanean eta realizazioan ibili diren Bingen Galartza, Aritz Odriozola, Damian Madinabeitia, Gari Larrañaga eta Landerun Zuetari. Oso ondo pasa dut, nik uste dut oso pozik gaudela erantzunarekin, zerbitzarian ez ditugu arazo teknikorik izan, beraz hori azpimarratzeko modukoa da, beldurra geneukagulako, ia jende asko izena eman ondoren zenbateko gaitasuna izango zuen. Eta berriro ere, eskerrik asko Aeka, eskerrik asko Iban, eta eskerrik asko Twitch bitartez jarraitu gaituzun guztioi. Animatu zaitezte euskaraz eta bideojokoetan aritzera. Guk agur esango dugu eta Korrikako abestiaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Baina, gogoratu, korrikan parte hartu, begiratu noiz pasako den zuen herritik, animatu eta aurrera korrika egitera. Urrengora arte. Urrengo arte, gora korrika eta gora zuek. Itzekin urto
Itzekin